Abendu hasieran gaude eta abendu hasiera Durangora begira jartzia izaten da. Durango esatea, toki guztietako liburu dendak esatea da. Hemengoak adibidez urrutirago joan behar izan gabe. Hortaz joan da etorriko bidaia da, proposatzen dizueguna, aste orte honetan, une hauetan txe, argitaldariak euren saltokiak prestatzen doitzen ari dira Durangon landako liburu azokan. Durangon direnen artean Tafallako Txalaparta argitaletxekoak eta hor tartean Zaloa Sarobe. Euskal Herria irratian gusto handiz ematen diogu zabalkundea euskal kulturaren ekoizpenari talanari. Ta gainera eusko ikaskuntzaren laguntza eta babesa izaten dugu horretarako. Beaz, kultur aldizkari honetan, Txalapartak liburu plaza da atera berri dituen lanak ezagutuko ditugu. Bestarik gabe, ariari heldu eta lehendabiziko tituloa Kristalesko hiria. Moda-modako autore bat, Ipar Amerikarra, Paul Auster, eta moda-modako euskal idazle bat, bera izan baita euskaratzaile Arkaitz Kano. Azalpenak Zaloa Sarobe Txalaparta argitaletxekoak. Hau ez da Paul Austerrek idatzi duen azkenengo liburua, baina guk egin nahi duguna liburu honekin izan da, experimento berri bat, eta argitaratu dugu eleberria, baina eleberri grafikoa. Hau da, komiki bat bezala aurkeztuta dago, eta horretarako pentsatu dugu itzultzelerik egokiena Arkaitz Kano litzatekeela zen, eta bera, askotan esan da oso Paul Auster zalea dela, ez? Eta, gu nahi genuen hori, irakurle euskaldun nahi, eskaintzea, egile honen liburu bat, baina ere, era berezi baten, hau da, komiki baten itzurarekin, ez? Yeah. Beaz, Paul Austerrek berak eta jatorrizko edizioan ere, hola argitaremana da? Ez, berak argitaratu zuen Kristalesko hirian trilogia baten barruan. Aiarteko trilogian, baina ziren, eleberriak, hiru eleberri dira, eta dago idatzita, beste eleberriak bezala. Baina duela urteak, bi margolari italiarrek argitaratu zuten liburu hau, baina eleberri grafiko gisa. Eta, liburu honek ematen zituen horrelako aukerak, eleberri sasi beltza izan da, holako, plastikoki ere, nahiko, aukera politak ematen zituelako. Baina kontua da, hori bakarrik ingelesez argitaratu egin zala eta duela artera gaztelaniaz. Eta, pentsatu dugu, euskaraz argitaratzea, politan izatekela. Pista txikiren bat emaiguzu, arrastoan jarri, esan duzu, zer hor intriga, trama, zer nundi nola doa? Kontua da, oso liburu, zaila da, hola mazaltzeko, eta, linea argumentale ditzen dan hori ez da, bateria argia, ez batez be, Paul Austerrek azertzen duena liburu hontan da, pertsonaien bakartasuna, eta bere ustez, bakartasuna hori islatzeko lekurik onenetariko bat, Nueva York da, ez? Eta da oso liburu berezian, pertsonaie ezberdinen bakartasuna gurtzatzen dituen, ez? Kristalesko hiria, hortaz Txalapartak egiten duen ekarpenetako bat, eta beste bat, honako hau gazteleraz idatzia, eta idazlea Pio Baroja izanik, El País Basko izenarekin ateratzen dena, eta hemen bai azalpenak beharretak komeni zaizkigula, izan ere, esan diteke hor zensura bat aplikatu zaiola nori eta Pio Barojari, ez? Ez aigu zer nola den. Hori da, guk argitaratu ditugu aurten, hori biliburu Barojaenak, La leyenda de Jaundalzate, eta horrengoan, Pio Baroja, aurten betetzen direlako 50 urte hil zenetik. Baina, guk, kariño berezi bat diogu hori, País Basko liburuari, batez be, zu komentatu duzun, hori ez, paratutako zentzuragatik, ez? Liburu honen lehendabiziko edizioa 1953 urtean atera zan, eta, enkargatu zioten Pio Barojari egitea, Euskal Herriari buruzko liburu bat. Orduan berak, hartu zuen enkargua eta
deskribatu zituen probintziak, ezta? Eta gero, obra, lehendabiziko argitalpenean ere, agertzen ziren argazkiak, oso luzuzko edizioa izan zen, ez, garaikoa, ilustrazioekin, eta hola. Eta gero, lan hau, berargitaratu zen 1988 urtean, uste dut. Hau da, frankismoa nahiko pasata. Eta, bakarrik argitaratu zen, mutilauta, hau da, soilik 3 probintziekin. Zentzuratu zioten Nori eta Pio Barojari, ez? Orduan, guri iritu zitzaigun, oso esangulatzua azala, ez? Eta guk orduan berreskuratu dugu jatorrizko edizioa, eta azpimarratuz ere, gainera lehenengo kapitula liburuaren hasieran Baroja berak, eta Baroja guztiok dakigunez, ezen oso abertzalea, baina Baroja berak, ematen dio hasiera liburuari zazpiak bat aipatzen. Eta orduan, guk hartu nahi izan dugu lelo gisa zazpiak bat, gure aurtengo Durangoko azokarako, ez? Eta gainera oso txokantea da, ez? Ikustea zazpiak bat, eta alboan Pio Barojaren irudia, ez? Baina, ala izan zen. Alde batetik hori ikusten duguna, Euskal Herri kontzeptua edo País Basko gazteleraz, garri baten, oin baino naturalidade handiago zerabiltzen zela, gerora ematen du tabu bihurtu dela, ez? Kontzeptu hori. Hori da, eta gainera, aipatutako jatorrizko bertsioan ez bakarrik testua, baizik eta liburua etortzen zen maparekin batera. Mapa batekin batera eta mapa hortan agertzen zen Euskal Herria bere ostasunean. Eta Barojak, kontatzen ditu lan bilbide ezberdinak egiten zituen Euskal Herritik eta egiak hitz egiterakoan konturatzen gara inolako mugarik ez duela kontutan hartzen. Egiten ditu ibilbideak, Esteiatik, Tolosara, Tolosatik Maulera eta horrelakoak, eta horrela argitaratu zioten oso hori zuk komentatu duzuna, era natural batean. Baina, handik 40 urtetara iruditu zitzaien oso arriskutsua zela ikuspuntura, eta orduan, inolako lotsabarik, moztu egin zuten liburua. Euskal Herria kimera badela, aditzen dugu azken boada honetan, bada, Baroja ere ameslari xamarra zen, eta, baina, behaz hori reskatatu duzuen lana, eta, bestea esan diguzu, ibilbide batzu dira, ez da, modu praktiko batean, ez dakitik, informazioa subjetibizatua beharko du noski Pio Baroja hortartean egonik, ez? Pio Baroja, badakigu hori, oso bat baldin bazen zen oso subjetiboa gauza guztietarako, ez? Beti saiatu zen bere bizitza literarioan, bere bizitza pertsonan ere oso pertsona antidogmatikoa izaten, ez? Orduan liburua ere, ez da bidai liburu bat, ez da liburu praktiko bat hori ez ditu pistako lan emoten Euskal Herriko ezaugarriak ezagutarazteko, baizik eta dira nolabait, bere sensazioak, Euskal Herriko hainbat herriak bizitatzerakoan, paisanaje delako hortan nahikotxo sakontzen du, eta beti ere sarkasmo puntu batekin, ez? Azken finean, Baroja berak asmatu zuen estilo bat, barojian deitu zena, eta hori da ere liburuan islatzen dana, ez? Txalaparta argitaletxearen lan berriak ezutzen ari gara, Saloa Saro berekin da, literatura genero bat, zer esango genuke, konbate edo bintzat tesiak agertzeko modukua, eta behar bada, hildo honetan dator, Jose Mari Esparza Zabalegik egin duena, izan ere, editori izatikaz gainera, idazle ere, batzutan bintzat, eta ona hor nun bildu dituen eta zerrendatu 100 arrazoi espainol izateari usteko. Berarentzat balio izan duten 100 arrazoi direla, esaten du, zer zautu dezakegu liburu horri buruz. Oso liburu, ezaketen, uste zalde batetik da oso liburu didaktikoa zen eta oso harin irakurtzen da eta oso errez, eta gero ere, oso liburu ironikoa ere, egia den bezalakoa, ez. Jose Marik kontatzen duen apur bat, eta kronologikoki, kontatzen digu bazelan, bera jaio zen duela hainbat urte Tafallan, eta bera jaio zen tokian eta jaio zen garaian, nolabait, espainola jaio zen, eta berari esan zioten espainola zela, bere inguruko instituzioek ala esaten zioten, eta gero
Jose Mari kontatzen duena da, beti ere, dato biografikoak tartekatuz, zelan pizkanaka konturatu zen, zarretako naziotasun hori ez zela bere izaerarekin eta bere herriko izaerarekin bat zetorrena, ez? Eta ematen dizkigu, arrazoi ezberdinak. Eta, liburuaren barne egitura nahiko berezia da, zen eta alde batetik kontatzen digu, lehenengo partean, por lo que me enseñaron, ez? Eta arduan horra hazen da kontatzen, aitonak eta mama kontatutako historiak, bera bizi izandako kontuak txikitan, karlisten garaiko anekdotak, gero urrengo atal bat litzateke por lo que aprendí en los libros, eta arduan, horretan apur bat sakontzen du gehiago, hainbat, beste herrietako idazleek Euskal Herriari buruz idatzi izan dutena, eta gero beste parte bat izatekela por lo que vi, eta arduan pizkanaka hurbiltzen da gaur egungo garaira, eta kontatzen ditu, hainbat testigantzak, hainbat, gauzak berak ikusi dituenak eta bizi izan dituenak, eta, beti ere hori, esan bezala, ez, oso era didaktiko batean azalduta. Beraz, Jose Mari Esparza Zabalegiren titulua gazteleraz da, 100 razones para dejar de ser español. No, 100 razones por las que dejé de ser español. Por las que dejé. Importante da bat ez hori, Dinote, lehenengo pertsonan kontatzen dituelako kontuak. Bere esperientziatik abiatzen baitata. Aipamen batzuk ere eta besteren biografiak, alde batetik Telesforo de Monzoni buruzkoa, behar bada ez da berria aste batzuk badara matzalako merkatuan, hoi baino gehiago berriagoa den bat, eta gainera, Itziar Aizpurua, izanik bera egile, baina aldi beren ere liburu barruan dago, Jokin Gorostiren bizitzaren berri baita, seguzu nola den lan hau, zer lan den hau? Bai, liburua zertan datza igual azaltzeko, aipatu behar dugu ere liburuaren azpititulua zen, eta izenburua baldin badazuk esan duzuna Jokin Gorostiri, azpititulua da autobiografia, ez? Eta nik uste dut azpititulu horrek islatzen duena apur bat Itziarren asmoa liburu hau idazterakoan, ez? Azken finean, Jokin Gorostiren bizitza kontatzerakon, Itziar Aizpurua berak bere bizitzare kontatzen du, eta baita ere herri hontan bizi izan diren azkenengo urtetako gertakariak ere. Orduan, hiru protagonistak izango ziren liburuan, ez? Alde batetik Jokin, beste batetik Itziar, eta gero beste alde batetik, Euskal Herria bera. Eta, bada liburu bat, Itziar hasi zen idazten, Jokin hil eta handik aste pare batetara edo, ez? Orduan, oso liburu hunkigarria da, baina gero ere badauka izugarrizko balore historikoa, ez, nire ustez. Eta berak ditu oso oroimen freskoak, gauza asko bizi izan dituzten, hor dago Burgosko prozesuak, eta Burgos prozesutik hasi, eta 18 epaiketara joan da, hainbat herriko pasarteak ere horra saltzen dira lehenengo pertsonan kontatu.